Zer mauz? Ondo esan biharko? Ondo esan biharko. Izena nolazu? Juanito. Juanito, ni Mikel. Urte askotako Juanito. Vale. Ara, Juanito kasualidadia, hemen paetian, Juanito, jartzen du? Bai, taberna zana. Ai, badios, taberna di jordun, Juanito. Bueno, garai batian bai. Oain jubilatuta, eta, bueno, taberna ja, eta denetatik handu hemen. Beste lanen bat izan dezu tabernaz aparte? Camionero, carnicero, taxista... Taxista ere bai? Hombre, de mucho negocio, pobre seguro. Eta taxista izan da urrutia juntzea, o hemen, ibili bihotzea, o? Espainia gozteita, eta Rusia. Rusia? Taxilekin Rusia? Bai. Juanito. Inoketzu zizten, baina bai. Ojo al Cristo. Oi, nik egunero ez dantzuten. Kontatuko aldia zu beto, Juanito. Eseriko aldia hemen ingurun. Vale. Vale, ba. Guazen, Juanito. Bueno, guen txokoa. Bai, txoko politia dakazu hemen, Juanito. Bai. Hau gertatu zen. Adios. Hasi zan otortzen honean, Juan Antonio Barea. Juan Antonio Barea. Hoizan zure klientia tazin. Bai. Hoi bizi zamen kalien da Donostin zakan den da. Ahí ba. Una txintxilleria o... Ahí ba, vale. Enkargo asko iterik ibekin. Hemen Donostia, eta beti konfiantza hartzen da, itazea, eta... me gustaría ir a Moscú. Adios. Horretzi zian... Bai. Kao. Kao, ez da gatuko zeinan. Espabilatu arte. Karo, gaina, dana esplikatu arte eta zergatik nahi zuen Moskura jun. Ba, eskondu zanean, entzuen promesa, viaje novios, zea gomozala, Moskua, plaza gorri. Vale, bere Andriakin. Horrekin, oizakan burun. Oizakan burun. Eta urte bat pasa, bestia pasa, Andria hil. Adios. Eta baina Andria hil ezke, oendik indar gehiago, area guteko. Moskua nahi zuen jun. Area, Plaza Roja. Plaza Roja. Eta orduan zuri ditzen dizu. Jo, kontua berezila da, Bai, hala da. Eta Juan Antonio esaltzakan errexago igual, ezak, bidai agentzi batea jo da abioilean, pinpan, 8 horretan bitia. Egin nun gestitu hori. Ta? Junitzen agentzia batea, eta agentzia izan edo, bueno, gizon honek Plaza Gorria june du, ze kostako litzen den, abioilea, han notela pasa, eta bueltatzeko, eta esan zian, bueno, zazpien gutxu bera, 300.000 besta. Ani etxeatu lontzan nian zaren Juan Antonio. Area kostako ezak ameste, 300.000 besta. Eta ni diru horrengatik, izan egin milioi erdia baina gutxi jo ginen nikuela. Baina nola azan hain berezia, bai. Yo quiero ir como las vacas por la carretera. Taka. Taka, horri buelta maizu. Moskuaino? Moskuaino. Zenbat kilometro zian, Urnietatik Moskua? Urnietatik Moskua, 4 inguru gehi. Ez da emazte bultan. Orduan guztira dia, 9.000? 9.000, bai. 9.000 kilometro. Bai, nakat. Koño, mapata guzti, garki. Hemen Urnieta, hemen dugu? Hemen ginen. Bai. Jun ginen, hasta Tours. Tours, Frantzin? Bai. Paris pase ginen. Bai. Eta Parisitik jun ginen a Perovne. Perovne? Peronetik Polonia. Polonia, hemen txagaude. Polonian gehiatu ginen nien. Bai, Polonian. Vigilante bat zion kotxia kontutu. Vale. Orduan, esan egin Juan Antonio, venga, vamos al hotel que ya tenemos vigilante aquí. Eta Juan Antonio, esan zian, yo no bajo del coche. Kotxetik atera? ¿Vas a pasar la noche aquí? Yo, sí. Adios, eta zu hotelea eta Juan Antonio kotxean? Ni hotelea eta Juan Antonio. Jode, haze kompainia, Olako viaje luze batin beste persona batekin da, zertaz hitz nuen egon? Oso gai politia, oso politia gaita. Herriaten pasatzen ginean nien, bai. Aquí da estaba el cementerio. Baina, herri guztietan pasatzen ginen, el cementerio aquí donde estará. Adios. Ne hartien da, hostia, Eliza galdetuko alugo lo que sea, bai, cementerio, toizatik. Are, burun zakan, behan Andrian promesao, Cristo. Adios, cementerio diru zen. Juanito, eta konversazio emate zizun, Juan Antoniok? Gutxi? Ez taleike. Ez? Ez taleike. Bilek isili kotxia, nahi? 5.000 kilometro. Raidua. Baina raidua ere frantzes izo. Daula. Polonia, hemen txagaude. Poloniatik. Eta Poloniatik? Esmolens. Esmolens, hau dela Bielorrusia pasata. Eta Esmolensketik? Elgoardiako, Moskun. Moskun, Elgoardiako. Kotxi utzi, gehatu, argi dieman, ez da 2 minuture. Motoristak. Polizia? Aurrea juteko, bai, baina. Gutsi ginen hotel Moskua, nola gehatu ziren. Eta nina propina betzela, pues, marko batzuk atean izan da. Sígueme.
Jode, de puta madre, hotelea. Bai, joder, hola, bai. No eta komisaria. Adiós. Horti, bertatik, deitu nion Neandrian. Lenguzu baten, laun bat, antzion, Moskun, en la embajada. En la embajada, ahí va, Dios. Natal María. Ajá. ¿Te has oído, María? ¿Qué? Ya estamos en Moscú. ¿Y dónde estáis? ¿Y en la comisaría? ¿Qué? Sánchez, hemen digo, hoy vienen tu agorno. Horra sortzea. María, Juan. Ya. Ya está. Primeran. Salbatuta. Juanito eta Juan Antonio, plaza gorria ikusizun, azkenian, ez da? Bai. Ta gio ze, gu ikusita geho? Ja, be lan egin zitunarek. Ta, ez du beste gauzekin? Ta zer. Ta zintzen. Ezagatzen zen, hotelian? Bate eta, be? Ta zenbat denbora egon zinaten zean Moskun? 3. 3. Plaza Roja ikusita, geho hotelea? Da, bale. Janarin bateo guztoko izan altzen hono, ze jantzen duen hola guztua? Txaka. Txaka? Ze, atzitzaidan guztatu, Javier. Javier, hoi ez. Ta eateko eta vodka eta bazean, ego? Eateko, guk hemen digai patxarana, eta klaretik egaman ginen. Adios, orduan ja, kargamentu gara mantzen duen, klaretik eta patxarana. Beraz, Juanito esan diazu, 5.000 kilometroin, Moskura jatu, antxe plaza gorria ikusi, 3 egun pasa eta buelta, berriz. Ta, zer zin galtzen nun bueltakuen? Bueno, bueltakuen, pentsatu nuen, jode, Varsovia parea aletu ginen nien, gertian sartu ingunan. A ber, ze ikuste, gutxinez ikusi gua. Bai. Ta bia, Juan Antonio? Enekin onduan kotxien. Adios. Eta galdera, zer hau zeben zer donamen... Bai, interesen bateo. Bai, guakuntzan, zea, plaza gorrei ikusi eta jazta. Odisea arraintzen duen. Politia. Jende gutxiko, guazen urnietatik, Moskuko plaza gorria, Zurro garri. Idakinen, signora, ez da beak esate zuen embajadakuak, haiketzuela... Ezautzen. Inorrola juntzan egin. Hola, claro. Baita nien da bilu dian da, bai. Baina kotxez. Kotxez, ez. Bueno, Juanito, plazer bat, zuri ezautu eta hementxe urnietako abenturero ezautzia. Moskua joan behar baina kasualidade zaunen batean, deitxuko izut. Hola, prezillo, espezialen batu egiteko. Bueno, Juanito, tasista eta artista, historikoa, igentzen duna, historikoa, eta historia zitzen goizuet. 1941 alemanak be panzer guztikin Moskuko biri hartu zuen, 4 hilabete pasatzituen da etzien aliatu. Baina urnietako Juanitok, 4 unian be peuso txurilekin aliatu intzan. Hoin beste datu historikoa, beste Juanito batek, Juanito Iortzabalek, 8.000-akuak egiten ditu oxigenoi gabe. Urnietako Juanitok, 9.000 intzitun ondokua konversazioak eman gabe. Eta, Errusian, eroe asko dazkate, bakizue Gagarin da Teresko bat oitakuak, eta bakizue desfileak oten diala Moskun beti, personaje desberdinak ateratzen dituenak. Guk argazki bat lortu dugu Errusiako eroe berri batekin. Hemen txikusiko txuzue, alde batetik Stalin, bestia Lenin, eta bestia Juanito Beltazin. Eskerrik asko, Juanito.